Aurten ere ospatu egin dugu Azoka Solidarioa, 10. edizioa, ekainean zehar, dakizuenez hor urtean zehar herritarrek emandako liburuekin salmenta berezi bat egiten da, euro batetan saldo egiten dira liburuak, eta hortik atartzen den dirua proiektu solidario batetara bideratu egiten da. Kasu konkretu honetan, Zabalketa elkarteari zuzentuko zaio diru hori, eta gaurko ekitaldi hau horretan datza txekea berari emoteaz. Urtero egiten ditugun beste batzuen artean, gaurkoa baita ere beste adibide bat da, horren inguruan. Batez ere proiektu solidarioak laguntzea, ez bakarrik geure herriari laguntzea, baizik eta kanpora egiten diren proiektuak laguntzea da helburua.